Kaixo, bueno, hemen izango duzue mockup teknologiaren inguruko bideo bat, bai? Nire lehenengo zaintza bideoa izango dana, eta kasu honetan da X-Sense teknologia berria, jakinarazteko, bale, ezagutarazteko. Nordic Games Weekan egon ginen pasen urtean, Suedian, eta hor pendiente neukan hau komentatzea, bale? Azkenean rokoko teknologia erabiltzen dugula hor teknikan, horren alternatiba bat litzateke, alternatiba antza denez hobeago bat, bale? Hori, esan bezala, X-Sense deitzen da produktua, bai? Eta hemen bideoan ikusi daitekenez, sensore laranja batzuk jartzen dituzu hor gurputzean, bai? Izatez, azokan hor neska batek zituen denbora guztian horiek jarrita, eta denbora errealan frogatzeko eta ikusteko aukera izan genuen, eta oso ondo zijoan, bai? Gainera, beraiekin komentatuta, rokokok zituen arazoak komentatu nizkion, azkenean askotan garbitu behar zirela, edo gehienetan animazioak garbitu behar zirela, komentatzerakoan, beraiek adierazten zuten, beraien produktuarekin etxela hori gertatzen, eta antza askoz hobeagoa dela, bai? Aukera izan duen, komentatzeko, igual frogatzeko aukera interesgarri izango litzatekela, edo beraiekin erlazio bat azteko, eta baiezkoa esan zidaten, beraz, ate hori zabalik daukagu. Bale, pasatuko, enpresa da Mobella enpresa, pasatuko izuet produktuaren linka hori bideoazka egiten dodan lekuan, eta azkeneak, egia da, antza denez hardwarea apurpat garestiagoa dela, bai, behin bakarrik ordaindu behar den hardwarea dela, baina suskripzio programa bat daukatela softwarearen, beraien kaptura software hori erabiltzeko, bai, orban, hori bai, teknologia hobeagoa da, baina garestiagoa da, edo behartzen gaituela izaten lizentzia bat. Hori da, itxein berko genukena beraiekin, produktua frogatzen edo kontratatzen dugunean, ea zer egin dezakegun, bai, pentsatuta dago estudio txikietarako, estudio handietarako, lizentzia ezberdinak dituzte, bai, antza denez €250 dira, ez dakit, hilean erabiltzeko, orduan horrek asko garestitzen du soluzioa, orduan ze akordioetara aiatu gaitezken, horren arabera izan daiteke teknologia interesgarria edo ez, bai? Baina, azkenean rokokorekin konparatuta, hemen utxiko dizuet bai beste bideo bat konparaketa egiten duela, eta izatez oso interesgarria da bada ikustea bideoa, bai? Rokokok dituen arazoak bakarrik jakinarazteko. Eta tipoak oso interesgarri iruditu zait, komentatzen duen lehenengo gauza da, rokokok teknologia magnetiko bat erabiltzen duenez, bai? Eta kaptura hori barrukalde batean egiten badugu, kontuz izan behar dugula, ea zintzuk gauzak dauden gela horren barruan, bai? Metalesko gauzak egonez gero, kaptura txarto egiten duela. Tipoak ezin izan duela, gela horretan, justo bideoa erakusten dabil, hemen apalak metaleskoak direla, hemen metalesko barra batzuk dituelako, berogailuak ere metaleskoak direlako, izatez ere granito, nola da? Sin más, hormigoizko eraikin batean bizi dela, eta hormigoiak sortzeko estruktura metalikoak ere eragina daukala rokokoren kapturan. Berak, rokoko kapturak egiterako orduan emaitzarik onenak lortzen dituenean, da kalean egiten duenean, bai? Horren nik ez dakit hori bagenekien edo ez, baina hor geratzen da, bale? Rokoko teknikan erabiltzen badut rokoko, gela horren barruan, eremu virtualen barruan, 1000 gauza daude metaleskoak, bale? Ia guztia, metalea singuratuta gaude, agian izan daiteke hori arazo bat kaptura egiteko. Orduan, hor usten dut, bai? Dena den komentatzen dau nola X-Sense teknologia honek, asko zagoeto funtzionatzen duela, eta ez daukala bez lurra, antza denez rokokok, lur plano batean, baino bakarrik kapturatu dezakela, eta salto egiten dugun edo posizioa lurrarekiko aldatzen denean, arazoak ematen dituela, eta beraien teknologiarekin, X-Sense teknologiarekin horrelakorik ez dela gertatzen komentatzen du bideoan, bale? Zimaz, hor utxiko dizkizuet, bi linkak, bai, zuek ikartzeko, edo nahi duenak ikertu alizateko, eta hurrengo pausoak izango litzateke,
teknologi hori frogatzea teknika nolabait. Eskerrik asko.